Ez, nik uste eta amateur erabiltzen dugunean, ondo esan duzu bezala, askotan ekonomiari buruz egiten dugula. Azken finean, kalitatea ez delako dirutan neurtzen. Eta hori ikusi dugu, eta ez antzerki gintzan bakarrik usen, uste dut oso modu zabalean ikusten dela gure herri txiki hontan. Eta orduan, bueno, baina ez da, berez amaterrak badauka beste definizio oso niretzat oso interesgarria den bat, eta da, herriak herriari zerbait eskaintzea, ez? Zer dan, herri, ba, benetako talde amaterrak, hau da, 30 direnako oltza baten gainean, eta herri, benetako herriari, hau da, zure familiari, zure bizilagunei, zure lagunei, gertatzen dena Euskal Herrian hori askotan gertatzen zaigula, ni beste herri batera joan da ere, nire lagunak eta nire familiakoak ditutan ni ikusten, ez? Eta orduan, hori da amaterraren, hau da, herriak herriari eskaintzen dion antzerkia, eta oso definizio polita da niretzat, eta Euskal Herrian, profesional ala ez profesional hori askotan gertatzen zaigu. Ez gera hain handi eta orduan ez ditugu jira hain zabalak egiten herriari eskaintzen ari gera gure lana, ez?